Kaixo, La Loca de la Casako Oiana naiz, eta gaur eskupoltsa edo klatx hau egiten ikasiko dugu kakorratzez. Eskupoltsa edo klatx hau egiteko nahi duzun materiala erabili dezakezu. Nik Katia Sanremo hauek aukeratu ditut aspaldi gordetan nituen eta proiektua honetarako aproposak zirela iruditu zait. Kasu honetan beige koloreko 3 tono ezberdinetan erabili dut eta tutorialerako beltz edo zilarrezko kolore hau eta txuri hau. Argizari moduko sentsazioa ematen du eta brilloa ere badu, beraz, horregatik aukeratu ditut. Bi ari elkartzeko orduan, 4 milimetro eta erdiko kakorratza erabili dut, eta 3 ari ezberdinak elkartzeko orduan, 6 milimetroko kakorratza. Goraitzeak eta listo, has gaitezen! Proiektu honekin hasteko kate bat edo katetxo bat egingo dugu eta katetxo honen neurria eskupoltsaren zabalera izango da. Beraz, nik kasu honetan 16 zentimetro aukeratu ditut eta zuk gustoko duzuna aukeratu dezakezu. Beraz, gure katetxoarekin hasteko korapilo mugikorra egingo dugu eta orain gure eskupoltsaren zabalera hartzen dugun arte, katetxoak egingo ditugu. Ez da garrantzitsua zenbat katetxo egiten ditudan, baizik eta honen neurria eskupoltsaren zabalera izango delako. Nik kasu honetan esan dizudan bezala 16 zentimetro aukeratu ditut, beraz, horrela jarraituko dut, 16 zentimetro horiek lortu arte. Kasu honetan, 14, 15, bi katetxo gehiago, eta prest. Hementxe prest daukat nire katetxoa, eta orain, lehenengo bueltarekin hasteko, hemen sartu beharrean, normalan egiten dugun moduan, katetxoari buelta emango diogu, lehenengoan ez, bigarrenean, atzeko menditxo hori hartuko dugu kakorratza sartzeko, bertatik aria hartuko dut, eta puntu irristatua egingo dut. Berriro ere, atzeko partetik sartuko dut kakorratza, eta puntu irristatua. Atzeko menditxotik sartuko dut kakorratza eta puntu irristatua. Horrela, lortuko duguna, begira, nola gelditzen den, hemen trentzatxoa oso polita gelditzen da. Eta zati hau, poltsaren hemengo zatia denez, horrela askoz ere politagoa geldituko zaigu. Beraz, horrela jarraituko dugu, puntu irristatu bat eginez katetxo bakoitzean, baina atzeko menditxoan kakorratza sartuz. Orain, prest daukagula gure lehenengo lerroa, puntu irristatuekin, katetxo bat egingo dugu airean, lanari buelta eman, eta orain, hemendik sartuko dugu kakorratza, hau da, trentzatik gure aldetik gertuen dagoen aria bakarrik. Eta hortxe puntu irristatuak egingo ditugu. Hau da, hemen formatzen den trentzatik, hemengo aldekoa libre utziko dugu eta bakarrik gure aldekoa hartuko dugu. Eta hortik puntu irristatuak egingo ditugu, Saiatu zaitez, puntu irristatuak izango direnez, aria hartzen duzun bakoitzean pixkat tiro egitea ez dadin oso estu gelditu. Ze puntua nahiko estua da, oso solidoa, beraz, horrela, hurrengo lerroan puntuak hartzea ez zaigo zaila egingo.
bai? Asko estutzen badugu, ondoren buelta ematen dugunean, prozesu berdera jarraituko dugunez, gian gogorregia gerdiatuko zaigu eta zailago egingo zaigu. Beraz, horrela, jarraituko dugu, buelta amaitu arte, eta errepikatuko dugu. Lerro hau, poltsaren alde honetara iritsi arte. Beraz, hemendik 9 zentimetro, beste aldetik 9, beraz, nik kasu honetan 18 zentimetro landu ditut. Bai, zuk, gustokoen duzun neurriraino iritsi zaitezke. Listo, lortu dut nik nahi nuen luzera hori, 18 zentimetroak, eta orain, katetxo bat airean, lanari buelta, eta gauza bera egingo dut, atzeko aria hartu, baina kasu honetan, puntu baxuak egingo ditut. Horrela. Hau da, kakorratza, orain arte bezala, nire aldean dagoen arian sartuko dut, baina puntu baxuak egingo ditut puntu irristatuen ordez. Eta horrela jarraituko dut, buelta, amaitu arte. Listo, amaitu dut lerro hau, eta ikusiko zenuen bezala, lerro honetan edo puntada honetan baino agian zabalera gehiago okupatzen du, eta hori konpentsatzeko orain, katetxo bat emango dugu airean, lanari buelta, eta lehenengo puntuan salto egingo dugu, eta bigarrenean hasiko gara puntu baxuak egiten modu berean. Hau da, gure aldetik dagoen aria soilik hartuz. Bai? Hau zergatik egiten dugu? Begira, hemen markatzen delako gure tolestura. Hau da, ari hau soilik hartuz, puntu baxuekin, tolestura moduko bat sortzen da. Begira, justo. Hemengo aldean, begira nola sortzen den aritxo hau, hor tolestura sortzen da. Beraz, lerro hau, puntu baxuekin egingo dugu, modu berean. Hau da, gure aldetik dagoen aria soilik hartuz. Eta amaierara iristen garenean, orain ikusiko dugu, azkeneko puntuan ere salto egingo dugu, hau da, azkeneko puntuan ez dugu puntu baxurik egingo, horrela, zabalera ezberdintasunak konpentsatuko ditugu. Hemen txenago lerroaren amaiera, azkeneko puntua falta zait, baina esan dizudan bezala zabalera pixkat kendu nahi diogu bi aldeetatik, orduan azkeneko puntu honetan puntu irristatua egingo dugu, arrunta, bai? Eta orain hemendik aurrera 1 eta 2 katetxo egingo ditugu airean, lanari buelta eman, puntu irristatua hor utziko dugu ikutu gabe, eta hurrengo puntuan egingo dugu puntu baxu bat. Orain, katetxo bat airean, hurrengo puntua utziko dugu, eta hurrengoan puntu baxu bat egingo dut. Katetxo bat airean, hurrengo puntua pasa, eta hurrengoan puntu baxu bat egingo dut. Berriro ere katetxo bat, hurrengo puntua pasa, eta hurrengoan puntu baxu bat egingo dut. Eta begira nola sortzen diren zulotxo batzuk, bai? Eta hortxe sartuko dugu kakorratza hurrengo bueltan. Beraz, horrela jarraituko dugu, buelta amaitu arte. Listo, amaitu dut buelta hau, orain katetxo bat egingo dut airean, lanari buelta eman, eta puntu baxu bat egingo dut lehenengo tartetxoan. 2 puntu baxuen artean dagoen tartetxoan. Berriro ere, katetxo bat airean, beste puntu baxu bat 2 puntuen artean, katetxo bat airean, beste puntu baxu bat 2 puntuen artean, eta horrela jarraituko dugu, buelta amaitu arte. Begira, iritsi naiz buelta honen amaierara, azkeneko puntua tokatuko litzaidake
katetxo bat, baina hemen ja ez zait tokatzen puntu baxua egitea, beraz, katetxo hori airean edukiko dut, beste katetxo bat egingo dut, lanari buelta eman, eta orain lehenengo tartetxoan puntu baxua egingo dut. Eta horrela, ekilibratzen dugu puntu kantitatea. Ez du importa hemen ertzean hau geratzea, ze ondoren ertzean puntu baxuak egingo ditugu eta, bueno, apainduko ditugu ertzoiek. Orain, katetxo bat airean, eta dinamika berbera. Puntu baxuak egingo ditut zulotxoetan, katetxo bat, puntu baxuak eginez, tartetxoetan. Eta horrela, dinamika honekin jarraituko dugu, gure poltsaren erdira iritsi arte, edo, bueno, beko partera ere iritsi nahi badugu, ba, egin dezakegu arazorik gabe, bueno, gustora, guk nahiago dugun luzera arte, baina pentsatu ezazu puntu berezi honekin zati hau egiten dugula. Listo, ba begira, amaitu dut hemen goiko partea, nik nahi nuen neurri arte, eta orain oso simple, hemendik abiatuz, hemen bukatu dut nire lerroa, puntu baxuak egin ditut ona iritsi arte, eta ondoren puntu irristatuekin elkartu ditut bi alde hauek. Puntu irristatuekin jostea ez baduzu gustoko, zure modura ere egin dezakezu jostorratzarekin. Bai? Eta ondoren hemendik abiatu naiz, berriro ere ari hartuz, hau puntu irristatuekin ere josi dut, eta hemen puntu baxuak egin ditut ona iritsi arte. Orain, bi ari hauek galtzea besterik ez zait falta, eta botoia ere jarri nahi badiot, hori aukeran. Nik beste honetan, apaingarri hauek jarri dizkiot, ba, polita gelditzen zela iruditzen zitzaidalako. Hori ja, gure La Loca de la Casak, edo gure irudimenak esaten digunaren arabera.